Gabon pilotazale, Gabon Zaldibarti, Kolazar txapelketaren 35. Ekitaldian gaude, astero legez zuekin gaurko jaialdia partekatzeko gertu eta benetan une erabakigarrian sartuta dago txapelketa, izan ere gaur jakingo ditugu finalisten azken izenak emakumezkoetan lauterdian Kaiolan Amaia Aldaik gaur egun dagoen pilotaririk onenak eta Miren Larrartek neurtuko dituzte indarrak eta ondoren Binaka, Igoa eta Ugartemendia alde batetik eta Murua eta Eskusa bestetik. Enrique Agirrebeitia, Gabon. Gabon. Edarra datorre, astero legez jaialdia, baina gaurkoan, batetik emakumezkoetan, egun dagoen pilotaririk onena ikusteko aukera izango dugu, eta Binaka ere, zeresan handia ematen ari diren bi pilotari Eskusa eta Ugartemendia. Bai, emakumeen partiduen deusenik onen eta ikude da berzelan iten nipento partidun bat ikusi behinkela. Nina dutzat apur bat favorito gorriza izango da, aldai izango da, bai besti ondo iten dut, partidu polidu bat iten da. Eta Binaka, Ugartemendia eta Eskusa, Muruari eta Igoari eserkendu gabe, dudabarik. Bueno, Ugartemendia eta Eskusa atzien, zeinek gero azten daben, zeinek gobeto ahuntetan daben, ero zeinek gehiak joten daben, ero galtzen ez daben, hor hainbat gauza sartzen dit, eta atzelari hobeto dabilena pentonik errula ezeketako da partidua. Horixe kontatzera etorri gara, laster ikusiko dugu, zer ematen duen jaialdiak, une batetik bestera ziko da, dagoeneko Aldai eta Larrarte gertu daudelako, horren bestez, ikuskizun eder batekin gozatzeko gertu gaude gaurkoan ere. Hortxe, bi pilotariak, Miren Larrarte eta Amaia Aldai, dagoeneko paseioa egiten, epaiarekin batera, gaur Zaldibarrera etorri diren pilotazaleak agurtu, txapa zerura, txapak gorri erakutsi du, horren bestez lehen sakea ez urdin azkenerako urdin, beraz lehen sakea Larrarteren aldekoa izango da, hortxe da, Bidaniako pilotariak, gustoko pilota aukeratzen, eta esaten ari ginen, Enrique, gaur egun, Amaia Aldai, badirudi, gainerakoen aldean, koska bat gorago dagoela, baina denak nahi dute beraren kontraleiatu eta berari irabazi, eta horrek ere presio txiki bat sortuko du, eta beti irabazte ez da posible izaten. Bai, eta iezko txapeldune bera da, eta diari baskuan behiro bazioan, diari baskun behirleku gemotze zan, beti favorito juti ona ez da izaten. Dana noberen kontra juti, nobera responsabilidade bat hartzen dut, eta zelan egin da. Hori da, Mirian Arriagak lanak eman zizkion DV torneoa, baina azkenerako garaipena Aldaik lortu zuen, 22 eta 20, Master Cupean ere bera nagusi Agirrezabalaren kontra, eta ikusi egin beharko da gaurkoan zer gertatzen den. Neurketa astera doa, lehentzak esan den bezala, Larrartek egingo du, eskuinez, pilota eskerparetan sartu guran, eskerrez sartuko da Aldai, pilota luze jokatu du, lauan Aldai, eskerrez sartuko da, luze dominatzera pasatzeko asmotan, eskuinez Larrarte momentuz legezarrean jokatzen, botera jokatzen bi pilotariak luze eskerrez Aldaik, orain aurrera pausua eman du, hori ekidin guran, eskerrez zabaltzen, irekitzen ahalegin du da Larrarte, baina bere ahalegina okerra izan da, zuzenean kontrakantxara bat eta huts lehen tantoa, Amaia Aldaik egin du. Bai, goitxotik hartu dut, albotik jota ganera, eta klar, hortik albotik jota goitxotik jo, eskero erreza da, zabalera urtetia. Balen sakea egingo du horren bestez Dimostarrak, aurrelari Dimostarrak, buruz-burukoan bikain moldatzen den pilotaria da, aurten erakusten ari da sasoi betean, 22 urte izan arren, hortxe da Amaia Aldai, eskuinez, bebetik, eskerrez errestoan Larrarte, botera jarriko da Aldai, nahi zuen egiteko aukera zuen, luze jokatu du, orain zabaletik beste aukera bat izango du, eskuinez pilota atzeratu, eskerrez hartuko da Larrarte, honek ere pilota luze jarri du, lauterdiko arrastoaren bila bi pilotariak lehen tanto hauetan, bostetik altuera. Pasa bina. Bai, luzegi. Bai, luzegi. Gerora, bai, goiko txapara bidaldi du Larrartek, baina
aurretik, bai, ez da konturatu, Aldai bera ere ez da konturatu, baina lauterdiko marra gainditu egin du, beraz luzeegi Aldairen ahalegina eta lehen berdinketa eta zuzenean Larrarte Saskira bere pilota aukeratu eta lehiatzen jarraitzeko gertu. Bana markagailuan. Bueno, Aldai konturatzeko meni, bez? Hori da, ez? Aukeran ez. Berak ez dugu atentzio emongo, falta izen da. Hortxe da, sakean Larrarte eskuinez, eskerrez jarriko da Aldai, gora, errestuan indarra ematen ahalegin du da, eta indarra eman dio bai, eta altura ere bai, baina altura larregi, eta zuzenean goiko koltsoira, 2-1 Bidaniako pilotari aurretik. Hotz Zamar hasi duten neurketa. Bai, lehen gotantu gerrezai alditu da. Hor da berriz ere, miren Larrarte, bote eman, paretaren bila, eskerrez Aldai, ez du behar de moduan gozatu, nahi duen egiteko aukera Larrartek pilota atzeratu eta atzan behartu gura du Aldai, orain aire sartuko da esker gantxoa, zabaletik Aldaik pilota bildu, sotamanoz eskuinez Larrartek txokoan, eskerrez zabaltzen ahalegindu da Aldai, baina ez zaio pilota ondo eskuan sartu eta bere ahalegina zuzenean kanpora 3-1. Bai, oingoen Aldaik zabalera guzen du errematako da, lartxo. Bai, aukera ona zuen, baina hor esker paretan apur bat sartu egin zaio pilota, errepikapenean ikusi duen moduan, eta ero zabaltzen ahalegin du denean, ies egin dio pilotak, baina, ikusten dugu, Larrarte tantu honetan ere, aurkaria mugitzen ahalegin du dela, eta momentuz, lortu du, 3-1. Aurreratu da. Eiteko deula. Bai, ez dela gaur egun pasatorri. Hor da, Larrarte, eskuinez hartu da, bosterdian Aldai luze jokatu du, bostetik eskerrez Larrartek, botera jarriko da Aldai, lauterdian dominatzera pasatzeko asmotan, luze jokatu du, esker paretetik pilota ondo atera du Larrartek, orain zabaletik pilota atzeratu Aldaik, behartu egin du Larrarte, honek eskerrez, jaso, nahiko egin du, ea zer egiten duen Aldaik, luze jokatu du txokoan, antzain zegoen Larrarte zabalera bikain, orain boleaz txokoan Larrartek, eskerrez pilota atzeratu gara, orain Aldaik, txokoan deja da egin du, Larrarte iritsi egin da, ze tanto ikusten ari garen, pilota atzeratu egin du azkenako Aldaik, baina ze tikitaka ibili duten, pilotariak ahalegindu dira bere estrategia baliatu eta tantoa amaitzen, abiadura ematen ahalegindu da kasu honetan Aldai eta alde batetik bestera mugitzen Larrarte, baina azkenako Aldaik lehenengo txokoan deja da egindu, behartu egindu Larrarte eta ondoren zabaletik pilota atzean buruz gain Larrarteri 2-3 Enrique, tantu polita. Bai, tantu gogorra, eta Larrartean zuluen deja de errapetan junde golpi eroso zerbait ez da ben hartu, eta kantzaute bebeite gatu ina bertan, da, geine gatuz gero berandu. Hori da. Pelota galtzeko. 2-3, sakea Aldaik. Hor da Dimostarra. Errestuan, 6. kuadroan kokatu da Larrarte, Amai Aldai, bai hartu. Horla, sakea egiteko gertu motz atera du, baina eskerpaetan sartu egin zaio Larrarteri. Tanto, Iruna, bigarren berdinketa, bana eta Iruna. Saki izan da hori, Bai. Hori fallu harik sake intantu inik utzen da. Bai, Larrartek altuera ematen dio bere sakeari eta Aldaik berriz betik ateratzen du. Betik ateratzen du, indargitxoa dauka. Bai. Iruna markagailuan, bana eta Iruna, orain arte. 3-1 aurreratu da Larrarte. Baina neurketa parekatzea lortu du Amai Aldaik. Hor da berriz ere, sake egiteko gertu errestoa, miren Larrarte. Azken urteotan, biak ala biak, emakumezkoen pilotan, puntaren puntan dabiltzan pilotariak. Bai, lauterdi barrune gehitxoa destaketan dionek Arrizabalaga eta Aldai. Oin bedarra, sake errestoan kantxaren erdian jarri da Aldai eta eskerrez goitik bera eskergantxu bikaina, txapagainekoa, ezin ezer egin Larrarte kasu honetan, meritu hondiko tantoa lortu du. Ondo injau, arriesgau frontoien erditik txapagan eta zabalko errezin ondora. Ez da errez ezaten hori, ondo egitea, baina ondo asmatu du.
Eta hortxe, berriz ere aurretik, bat eta hotxe aurreratu da Amaia Aldai, eta orain 4-3, azken tantua benetan polita, sakera Amaia Aldai. Master Cup irabazi du buruz buru, ondoren DV torneoa ere bai, beraz bera da gaur egun erreferentzia nagusia buruz buruko leietan. Olatz Arrizabalagaren baimenarekin noski. Larrarte pilota atzean jarri guran Eskuinez, Zabalera, nahita egindakoa uste dut izan dela, gero txokoan utzi du, orain ere arriskatu egin du. Asmoa ona zen, hor zuloa zegoelako, baina asmatu egin behar eta kasu honetan bere esker gantxoa txapara, launa marka Nik Zabalerako eskapa izala pentota. Bai, eskapada izan da. Bai. Oina, zulorako iztia, guri zen dago zuluen bai ez da jau txapaganera. Bueno, launa berriz ere 3. bernik eta bana Iruna eta launa. Sakera, miren Larrarte, zetra sartzen diozun eurketari, Arrike? Bueno, oin hartin, bastante igual dute doi partidua. Askoz gehiago, ezin zaio eskatu, parekotasunari dagokionez bentsat. Izenei behitu ezkero, Aldai da gehiago, bai, izena bakarrik ez da bideo azten. Erakutzi egin behar da. Bai, izena zetorri jengi bida. Hori da, hor da lauan Aldai bera eskerrez pilota atzeratu guran, lauterdiko arrastoaren bila, Eskuinez. Antzeko estrategia baliatuz, Larrarte. Luze jokatu gura du Aldaik, botera jokatzen biak, orain eskerrez hartu beharko da Aldai, pilotaren bila joateko keinu egin du, Larrartek azkenean pauso bat atzera eman eta botera jarri da, luze jokatu du, baina barruan da, Aldairen alegina, orain Zabaletik aleginduko da, txokoan bildu, eskerrez Larrarte, Aldaik dominatzera pasatzeko aukera pilota atzean jarri du, aurrera pausoa bikain egin du Larrartek asmoa edarra zen, ezusten harrapatu du Aldai, baina Eskerrez Zabalean usten ahalegindu da pilotak ies egin dio, etzen erreza jokaldi hori egitea, baina... Atzelari izen da ganera holan pausu aurrera inge Zabalera moztia, bastante arriskega. Bai, kontua da, ez usten harrapatu dela Aldai, gero jokaldi egitea zaila zen eta ies egin dio pilotak, baina asmo ona erakutsi du kasu horretan miren Larrartek, baina ies egin dio, Bideniako pilotari bikainari esker sotamanoz egiten ahalegindu den jokaldia. Bueno, hortxe da. Berriz ere aurretik. 5-4, kasu honetan, Amaia Aldai. Eskuinez, pilota 6-an jarri du, eskerrez errestuan, kontrakantxara. Ondo sartu zeiozkoan, gozatu du, baina ies egin dio pilotak Zabalera. Goitxotik behi, desartu ustezen da goitxotik kendu ingo bizitza, baina, claro, kendute, zabaldute da, naginez gero, hor marri joten da. Errestasunik ez dio eman gura, eta ematera joan da, kentzera joan da, eta ies egin dio pilotak. 6-4, bitantuko errenta, Amaia Aldaik. Orain arte izan duen, errentarik handiena. Hor da, Dimostarra, beste sake bat egiteko gertu, Eskuinez, 6-an eskerrez hartu da Larrarte, iritsi da, gero ez du gurutzatu Aldaik, eskerrez ere ez dio gozondirik egin pilotari Larrartek, orain irutarditik eskerrez Larrarte, nola joan den pilotaren bila, eta horre engainatu egin du gorputzaren posturarekin, bazirudin txokoan usteko moduko izan zitekela, baina azkenean horre Zabalean goxo-goxo utzi du hilda, hortxe errepikapena herriken nola joan den pilotaren bila, eta goxo-goxo azkenean esker gantxo egiteko keinu egin du, baina utzi egin du azkenerako eta 7-4. Bai, claro, eurolari izeti ez da horretako bauko abantaila purtsua, ez eurolari gehiago internetan da, aide sartzen da, atzelari sartu iten di, bai, ez eurolari piste. Olatz Arrizabalak adina ez du arriskatzen, ez du aurrera egiten Aldaik, baina honek ere alduenean aurrera egiten du. Bai, honek badaki aurrera egiten. Eskuinez ez du gozatu Aldaik orain, Larrartek dominatzera pasatzeko aukera, pilota eskerrean luze jokatu gura zuen, ez du behar den moduan gozatu, eta orain behartuta Zabaletik jaso Larrartek, pilotaren bila aurrera egin du Aldaik, gurutzatu egin du, Zabalean zain zegoen Larrartek, dejada egiten ahalegindu da, baina bere ahalegina beheko koltsoira 8-4. Bai, alegin ondo da, harrapakotzan nahi baten, ez, etorrintzako beran eta hierri hotzata, bai, horretako lehenengo txapaganik hobi da. Ez da, llegau txapaganera. Nik uste dut mugitu egin gura duela, ez du tanto alusatu gura Larrartek eta
Eta behartuta da bilapurtxo bat akaso eta horren ondorioa da. Bueno, bortxe da, 8-4, sake egiteko gertu Amaia Aldai. Hasiera batean bai, bana 3 eta 4 egondan aurketa, baina azken 4 tantuak errenkadan, azken takada Aldaik egin du eta horri eskerrak 4 tantuko errenta dauka. Eskerrez pilota bildu, pilotaren bila doa Aldai txokoan utzi du, entregatu egin du, pilota atzean jarri gura izan du Larartek, lortu du orain esker gantxo sartuko da, txokoan utzi, Aldai iritsikote da, bai, iritsi bai, baina aukera ona Lararteri, esker gantxoa nahi zuen egiteko moduan, zabalean zegoen zuloa eta jokaldia ondo egindako izan da, baina bere esker gantxoa zuzenean txapara goian izan baritz, tanto izango litzateke. Bai, esker gantxo ona, buena izan badez, bai, klaro. Horrela, arrizgatuz gero, txapioten da, horre buena askoiteko. Aukera hona izan du, oraingoan tanto egiteko Larartek, baina ez du behar den moduan gurutzatu, txapara bere alegina, 9 eta 4, eta orain ultraoska bat hartzera, bi pilotariak. Bueno, badirudi apurka Aldai bere nagusitasuna erakusten hasi dela. Bai, hasi da. Generalien bentaki gehiago partidun bukaerara gehiago irten da. Ze kantzau ebait gehiago danak gehiago destaketan du partidun bukaerara, bai. Bueno, tekusi, Armaietako irudia erra dator eta jendea sartu, Zaldibarko Lazar pilotalekuan, finalerditan gaude, gaurkoan jaialdia handia daukagu aurretik eta ikusmina sortu du eta hortxe, pilota zalea, pilota afizionatu mailako pilota, bertatik bertara jarraitzeko gertu. Lararte aginduak jasoz. Reyes Azkoitia, Krespanago, aginduak emanez, honetan. Bueno, hortxe da, 9 eta 4. Hori kiputxu izetera, kiputxen aldongo da. Normala da moduen. Bueno, eta gu pilotaren alde gaude, Enrique. Bai, gu partidu ikusti gure. Hori da, guk nahi duguna da, parekotasuna eta ikuskizuna. Gentia entretenido dizela. Hori da. Gero esorzo komente dizen da. Hori da. Urrungun betortako goguaz gatoko. Sakean Aldai, eskerrez ondo Lararte, luze jokatu du, horreztu ondo neurtu Aldai, kala ere jaso egin du, oso egoera behartuan, eskuinez Larartek pilota luze jokatu du, eskerrez Aldaik atzeratu, berriz ere Lararte, botera jarriko da Aldai, ez du gozatu, eskuinanekin ez da asko gozaten ari, Aldai gaurkoan. Eskerrez Aldai, pilota atzeratuz, botera bostean Lararte altura eman eta pilota atzeratu. Dautik Aldai, honen pilotaren bila Lararte, esker gantxoa, berriz ere arriskatuz. Intentzio ona, baina ez da nahiko izan. Ez da nahiko izan. Ez que atzin be domina egiten dut, atzin egon da honin jebe zin jeut, zolzerrein ingure eta betik itxia danak arazo gehiago egiten du. Oso behartuta eta gehiago arriskatu behar eta arriskoak hartzen direnean, kale egiteko ere aukera handiagoa. Horixe gertatzen da. Hiru kuadru nekitu egin be hankak eta hiru kuadrotik ezkergai holan sartzeko. Pilotan ere sekretu handirik ez dago, Enrique. Dominatzen duenak, garrote gehiago duenak, aukera gehiago izaten du, normalean. Beti abantaila gehiago. Ez hori bakarrik, frontoien koska duzan emoten da dominetan da bilanak. Hori ere alde. Hori alde, generali. Hor da, sake egiteko gertu Aldai, luze jokatu du, baina barruan, eskerrez ondo Lararte, botera jarriko da Aldai. Erdiko piloteka da, aukera emanez pilota atzeratu eta dominatzera pasatzeko aukera Larartek, eskerrez Aldai, txokoan utzi du Lararte, Aldai, gurutzatu, entregatu egin du, txokoan jokaldi egiten egin du da Lararte, baina igerri egin dio Aldaik eta erraz iritsi da, bigarren kuadroan pilota hartu eta zein ederto gurutzatu duen, 11. tantoa egiteko, 7 eta utxeko partzelari esker, 11 eta 4 aurreratu da Amaia Aldai. Etxe errepikapena, txokoan utzi du Larartek apur baten loratua izan da, eta gero bigarren kuadrotik nola zabaldu duen, Larra izan da, Aldairen azken pilotaka da. Destaka egiten di, eta haute Arrizabalaga gehitxun destaketan dien. Honen Larartak eta baduz beste hirulo bat hor apur bat ez dut zeituena, leut erdi barrunez. Binaka da bizen egin da, baitiku partidu horro, leut erdi barrune buruz bastante destaketan dien. Hor da, bolea, txokoan indarrean Aldai, orain nahi duen egiteko aukera, Bipar eta Legezaharrean, iritsi egingo da
Larrarte orain boleaz txokoan aldai, baina entregatu egin dio, berriz ere zepoan harrapatuta zuen Larrartek aldai jartzea nahikoa zen, tanto egiteko, baina ezkerrez pilota kontrakantxara, 12-4. Egin da zuen tantoa jartzea zen, buena egitea zen. Buena egitea zen, lehen esaten egin, atzelari batek eurri nolan jokuztau. Boleaz ez du asmatu, hor ez du bihurritu aldaik eta aukera izan du Larrartek, baina... Txapan joan bierran jodu, txapati metro bide, peloti eta beti goda, eta gero kanpo. Hasi da bai, 12-4. Pronostikoak betetzen ari dira esan beharko du. Amaia Aldai, sake egiteko gertu. Eskuinez, eskurpaetaren bila sakea da. Jaso. Berak pentsatzen minio gehiatitu behitza, eta porra pasa behiako pelotia. Sake izan da, sake izan da. Bai, sake bemonitotzen da. Goiti bulta marik, bero bat ikinjera zemutotzen eta saka egiten da. Gol, hortxe, 13-4. Amaia Aldai aurretik. Jendea sartu eta sartu. Lazar pilota lekuan. Segura dugu, Enrique, giro ona, ambientea, pilota ambientea. Bai, honak beti egiten dute. Gero egun aldiz egon, gero ez dugu beroga joik emoteko... Premiarik, hori da. Etxea moduan egon gara, azken bilabetetan hemen, hotze egin duenean ere, ertu egon gara. Bueno, orain esker gantxoa bigarren kuadroan, kantxaren erdi-erdian aldaik egin duena, baina honek ere dena ez du asmatzen ba, eta kasu honetan bere algeina txapara, 5-13. Bai, horrepen lehentzin bat galdu gondin. Bai. Kundan urte betetaten urte terditzen asko entrenu dionek aire sartzen igertzak, bierra asko indiagoela, hori holan ez dako konsegitzen, hori urti bida hori ikesteko. Pixkanaga. Bai, pelota ez bedeutetan den beho nino bierra kondizio egiten da airez, da ondo sartzen ikesteko eta... Bai. Teleizten ikusten nahi, bai, hori erreza da, pentsetan da, hori eiteko... Ordu asko pasa behar da frontoia. Ordu asko pasa behar da praktika. Bueno, bortxe da, beste aukera hon bat aldairentzat, txokoan moztu egin du, ezkerrez Jaso Larrartek, orain airez boleaz jarriko da, txokoan aldaik, Jaso Larrartek, ezker gantxoa aldaik, honek ez du utxe egin, goitik bera dominatu du, lehenengo botera luze txokoan, ondoren boleaz txokoan, eta azkena ezker gantxoa zabalean, 14-5, tanto ederra, jokatu du Amaia Aldaik. Ja, konbidantzia hartu dut, gero eta errezegun. Bai, eta markailura behiratu eta koltsoia handia daukazula ikusten duzunean, lasaiago jokatzeko aukera ere bai. Lasaiago. Dena alde une honetan Amaia Aldaik. Hor da, Dimostarra, beste sake baten bila, bana, iruna eta launa, egonda partida, gero beratzi eta utzeko partzela lortu du Amaia Aldaik, eta orain, 14-5. Aldaik, sakean ezkerrez zabaleratzen ahalegin du da Larrarte, kentzeko, Aldaini erasora ez joaten ez usteko, baina arriskoak hartu ditu berriz ere, eta berriz ere kale, 15-5. Zona eta geizkize bilite zuerti bitxarra dut. Hori da, dena kontra, ala izaten da. Lehenzten da nien, dana kontra. Eizea alde dagoenean, dena alde izaten da, eta eizea kontra dagoenean, dena kontra. Hor da ba, Amaia Aldai, 15-5, sake egiteko gertu. Erdierdiko sakea, eskuinez Larrarte, orain botera jarriko da iruterdian Aldai. Ezkerrezaba ireki, bildu Larrartek. Txokoan jokatzen ahalegin du da Aldai, txokoan eraberean Larrarte, ezkerrez Aldai, eskuin sotamanoz txokoan behartu egin du Larrartek Aldai, iritsi da Aldai, eskuinez Larrartek pilota atzeratu. Ezkerrez ez du gozatu orain Aldai, nahi duen egiteko aukera Larrartek bipareta egiten ahalegin du da, lege zaharrekoa, baina ez dion nahiko indarreman, beheko koltsoira berriz ere, 16-5 aukera ona zuen. Bai, aukera ona aukideu, baina ez da eguneko intenta egiten dugu, ezin ondotara. Hori da. Hor, aukerako dira. Bera barrukaldien da ondoko galitu, tanto itzen da. Baina, joi bia. Baina kortuan, esaten du gure lagun batek. 16-5. Ahí está ese txike partidu. Ez. Ari da Larrarte ere, aleina.
Aldai, sakera. Ezkerrez Larrarte erreskoan. Aldai botera jarriko da orain minutu erdian, ezkerrez Larrarte, orain bai erasora, boleaz, matxete erara, Erijake izango balitzan moduan Amaia Aldai, sekulako indarra emanez bere pilotakadari, bere burua lurrera bota du Larrartek, baina ez da nahiko izan, 17 eta 5. Ezke horren normala da, zulora begiroti, ezker kaldera begiroti, eta gero jototzu zabaleo lan goiti bera, eta sorpresan harrapeta zitu. Darrean, bai. Larrarte ezkerrak aldin, ondan begire, eskumara jozkero, ezin nintu. Aurrera egiten duenean Aldaik, daukan garrotearekin gainera, oso arriskutsu jartzen da. 17 eta 5. Eskuinez Aldai, ezkerrez ondo errestoan orain Larrarte, botera jarriko da Aldai. Zabalera, bildu, txokoan gaiztotu duran orain Larrarte, ezker gantxoa ez du behar den moduan gurutzatu iritsi egin da Aldai. Erraz iritsi da, baina gero ez du gorputza ondo jarri eta lurrera bere alegina. 6 eta 17. Ez du ondo jokatu oraingoan, ez da ondo jarri. Ez da ondo jarri, eskuaz beste nitxarto joala, eskuen sortzaren mina sentidu, ez da guztu bako pelotia. Eta eskuinez ez da behar den moduan gozatzen nahi gaurkoan, Ez da bidea. Hain un diario askun bez, hain un diario askun bai gerteak honeza bilela guztua. Claro, esku pelotiko bi, esku ondo espada egerri egiten da. Sufritu egiten da, bai. Esku ondo espada etorritea, uneko unemote gatsa da. Nik esango nuke ezinezkoa dela, ez badugu ezinezkoa. Esku ondo espada dau. Esku guztoraz paso ez, esku frenu botata badoia, eskua zein imon, abila pelotia. Ezin. Hiru tardian orain ere behartuta, zabaleratzen ahalegin du da, gurutzatzen ahalegin du da, baina oso jokaldi arriskutsua zen hori zaila egitekoa eta ez du asmatu, 18 eta 6, beste tantu bat Amaia Aldairentzat. Dani nominitan dugu, herri indizia da, lehen atzin nominitan dugu, herri dugu, zerreina asma guzin dira. Ez du zulorik aurkitzen, ez du aukerarik ikusten. Bueno. Zango, urrungo binak harrapetaten nina. Beste kontu bat izango da, ezta? Baina, buruz erraz mendea zitu. Hor da, sakera, Amaia Aldai, ezkerrez Larrarte pilotaren bila, Amaia txokoan utzi du, denpora izan du, pentsatzeko zer egin gura zuen, denpora izan du, aurkaria nora joan du zen ikusteko, eta azkenean ezkerrez txokoan utzi du, goxo, edarra tanto, 19 eta 6. Da bape arrizko barik, dangeraz, txapatik metro erdire, jota, seguru. Bai. Ondo jokatu. Premiarik ez dauka arriskatzeko, eta... Batzuk arrizko garren du barreza. Batzuk txarturten arren. Margena dauka, ez? Baina margena. 19 eta 6 Amaia Aldai. Finalerako txartelaren bila, gauratu olatza Arrizabala dagoeneko finalean dagoela. Gizonezkoetan, Kaiolako finalean erabakita dago, Zubizarretak eta Aristegi jokatuko dute. Txokoan utzi du beste tanto on bat Aldaik sakea ona, errestuan nahiko egin du Larrarte, baina gero pilotaren bila joan da Aldai eta ezkerrez txokoan goxo utzi du, engainatu egin du Larrarte, 20 eta 6. Partidu nezengo da bentonik, Aldai Arrizabalagan kontra. Bai, gaur egun ikusi daiteken onena. Bueno, ondo urteetan botzer, ondo bat behintzet, da etorten badi ondo etorko dira. Elkar ondo zagutzen dute, elkarrekin entrenatzen dira, puntan daude, eurak esaten duten moduan elkarro hobetzen ari dira azken urteotan, eta ikuskizuna edarra izango da. Baldin eta, gaurkoan, Amaia Aldai, 22. tantura iristen bada, oraindik ere beste bi geratzen zaizkiolako. Gertu dauka, txartela, finalerako txartela, baina gaur egiten ari den lana biribildu egin beharko du aurretik. Larrei zeutzi, zarriten espetakulo honen ez da izaten, Ze jo orduko irte mutzazu lagunein jo bidaben orduan gitxian gainetan da, eta asko alkarra sokatzen dabena engainetik zailo bizitzen. Baina gaur egun sekretu handirik ere ez dago pilotan, edo goi mailan daudenen artean bentsatez, ez ustean harrapatzea oso zaila da. Ez ustean harrapetia, ezin harrapetia, ez ustean. Bueno, 21 eta 6, azken zake egiteko gertu, txalo hauek Amaia Aldairentzat dira. Mostarra nagusi, beste
Sake hon bat, beste tantu bat, eta 33 minutuan, 22:06 menderatu du Aldaik Larrarte, Bana, Iruna eta Launa egonda neurketak, gero 9-8 partzelari esker 13-4 aurreratu da Amaia Aldai, eta hortik aurrera eroso aritu da azkenean 22:06 mendean hartu arte, beraz finalistak erabakita daude Enrique, gaurkoan merezita nagusi Amaia Aldai, pronostikoak bete egin ditu. Bai, pentseta itxi hobetotxoa dabilela buruz, baina demostre bolan inau. Besti bino gehitxua dela. Ba, une batetik bestere esango du gurekin Amaia Aldai, finalerako txartela eskuratu beharritan, eta ia zer kontatzen digun pilotari dimostarrak. Bueno, hementxe daukagu, Amaia, Gabon eta zorionak. Gabon, eskerrik asko. Bueno, beste final bat, finaletik finalera ari zara aspalditxoan. Bueno, guztote nahiko ondo nabiela jolasten, guztora sentiutenaz kantzan behintzat, eta nik guztot, urte osoko lanan sari moduen dala, eta holakoak aprobetxo egin behar dire. Bana, Iruna eta Launa egonda neurketa, baina hortik aurrera 9-8 partziala lortu duzu, eta eroso antzean aritu zara. Hasieran urduri xamar eta nintzen gustora aurkitzen kantzan, baina, gero partidue aurrea joan ala, pelota eskutik ondurtan jatan, aireko jokuen konfiantzagaz igerrinaz, eta, holakotan aprobetxo egin behar da, aurrera joan eta bildur barik tantoek amaitzen zaiatu. Eta orain finala, urtezar egunean, eta berriz ere, Olatzen kontra hori ere ikusteko izango da. Nik uste dut elkarren aurkako partidu danak edo gehienak, bai ikusleantzako eta bai guretzako partidu politek izaten direla. Nik uste dut, punta-puntako bi pelotari garela, aireko joku ondo manejatzen duguna, eta gero, nik uste dut bai indarraldetik eta txispaldetik punto bat gora gauzela, eta nik uste dut horregaitik bakarrik ikuskuzin hona izango dela. Master Cupa irabazi zenuen, DV torneoan ere nagusi izan zinen, orain Olazar txapelketarekin biribildu behar duzu urtea. Espero bai, ez ganera, zuk ezauz urte sarregunean da, urtea ondo amaitzeko, ondo torriko zen, baina bakite saia izango dela, Olatze aurrean eukinde partiduek ez dire erreziak izeten, neu gogotxu eta dana emotera torriko naz. Zorionak. Eskerrik asko. Hauetxek, Amaia Aldairen esanak, eta orain astero egiten dugun moduan, denboran atzera egin behar dugu, eta binakako partidan lehiatuko diren lau pilotariak beroketarik egiten dituzten bitartean, 2007ko finalak gogoratu behar ditugu, besteak beste, hortxe ibili zen, lauterdi barruan, Kaiolan, Ibai Perez, gaur egun palan ari den zestaotarra. Gozatu erreportai honekin. Agur Xamar, eta eraman egin du, Ez luze, nola edo alda, llegatu da, biparetak, bikain. Danera, pelota guztietara ematera joaten darriko, bai Ormabik horretan ere ematera joan da, atzera jote sakerakoan, ez da pelota jartzera joaten den horitarakoa ez da, eta momentura arte, bakanen bat egin dugu, baina behar da, pelota gehientzuena bintzat ondo gozatu duzela, eta indarra dagoen pelotaria gainera pelota gozatu ezkero, beti agintzen da bi. Ondo errezatu du. Horriko marraren bila Perez. Pilota jetxi Rikok. Jotamanoz, luzatu. Aidez Perez. Botela eskerrean, ondo, hor daukera Perezek. Txokoan. Berriz ere txokoan. Bertan dago, Riko, orain zabaldu. Eta kanpora jontzio Riko du. Ondo errespetu du Riko. Luze, Perezek. Aidez, txokoan, zabalean, bikain. Pelota gainera beralto joran, botela azterrean ikusten igual hartuko gala. Baina
guztian, botela azterra egin barik airez, batzutan asmatzen dabe, baina beste batzutan... Asmatutakoan dotore geratzen da. Bai, baina Baina ez da beti asmatzen, hori da kontua. Hori da. Azutena, bueno, etxean Errixarrek etxean badauke, olako eta artistaren bat eta... Bat baino gehiago. Bai, baina bat bereziki. Bat bereziki, bai. Bat bereziki. Ailaren bila, Perez, ez da asmatu. Bere burua saldu du. Jaso. Zabalean. Ibai Perez kasu, eraman ezineko pilota. Olazar, pilotalekua bete da. Bai. Guztua ematen du. Pilotalekoa horrela guztu. Bai, baina, bueno, Olazar pilotaleko honetan, txapelketa guztian zehar, beti jende mordoska bat izan da, eguenetan jokatzen da txapelketa, eta beti bat izan da jendea, ez lehen bestean, baina jende asko, eta azkenean, hiru takadatako partidua zain ikizan, amabita bosteko. Bueno, nire ustez Amantea eta Garmendia beti eta Larrinaga baino gehiago dira, izatez be, baina bai, material aldaketak eragin handi izan eban, pelota apur bat, bote handiko pelota batekin uste nik, neure eritziz bintzet, jokatzen egizela. Horra adibidez, presa asko jokaldi uste da ematen dauela, Garmendia bertan eukal. Gauzak itxik ikusi dugu, gantxo bat egoitzek, beste txokoan itxikitako bat, eta Garmendia eta Arrastoaren peloteoan ibilitako pare bat tantutan neko txukun, baina ezer gitxi. Joan, bigarrena eskatu dute eta baita eman ere. Unai Garmendia, baina ez dau pelotakada hori gozatzerik izan eskerrez eta txabapera joan da bai. Hola. 10 eta 17. Galdu zuen, barikuta zapatu, txapela jantzi ditu eta gaur jazteko aukera handia ditu zer. Ondo errezen du Arrastoak. Hora, paretan, hoia izan da bai. Hoia izan da. 21 bat. Pelotaka polilla. Matei garrastatu du. Abadiño gabarizeraren golea. Zela golea. Gutxi egin dio Garmenderi, Moztonek. Atzera Arrastoak. Barruan. Goiko txapa partea. Mategren bolea. Gonzalo Zabaldo. Amaitu da. Gonzalo ezkerrez sartu nahi izan du gaizki. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriz ere Zaldibartik, Olazar pilotalekutik, hortxe jaialdiko bigarren partida jokatuko duten lau pilotariak azken beroketariketak egiten, Gerriko Gorriz Josu Igoa eta Gorka Ugartemendia harriko dira, Gerriko Urdinez, Ander Murua eta Arkaitz Eskusa. Punta-puntan ari diren lau pilotari afizionatu mailan, Josu Igoa eta Gorka Ugartemendia, duela gutxi Diario Vasco torneo irabazi duten pilotariak dira eta Ander Muruak esate baterako, iaz hemen irabazi egin zuen Morgatxe berriarekin batera eta Arkaitz Eskusa badakizue urtarrilaren 6an Azperekin debutatzekoa dela astelehenan, beraz Enrique ez dago askoz gehiago eskatzerik jaialdiko bigarren partidari. Ez, pelota ezek dana dien goiko puntan nabizenak, korrize parez lehengo igandean, zapatuen, Diario Vasco irabazitzen. Murua be, igez hemen txapeldun, da gero Sub-21 mundialetan bek txapeldun urten da. Da Eskuza erregen egunin deutetako, asko nivelo gobako partidu jesilegi bine. Hori da. Oin sekurtetan da ikusten dira. Auskalo, ez da? Pilota borobia da eta dozer gauza gerta daiteke, baina hasiera bat hementzat, edarra dator. Ugartemendia eta Eskusa, zan dugu Eskusak debuta ingo duela Azperekin, Ugartemendia Baikorekin ari da eta honen inguruan ere oso hitzonak entzun ditugu eta 19 urterekin proiekzio oso ona daukan pelotaria da. Atzelari moruen gero nindeuzan honen abizek, atzelari moruen pasetako modukuk, Hori da, biztatuak akazu eskarmentu gehiagorekin eta ongo dira, baina... Apur bat horre pasetako eta apur bat gaztigu izan bida. Hori da. Hone irebastotzelako bakarrik paseu bida, nik ez da pentsau bida, ze gorako zen martxa beko nik izan bida. Ze mantezaketen hemendik urte batzutara, ezta? Hauek garrotea badute eta hori garrantzitsua da aurrera begira. Neurketa une batetik bestera hasiko da, hortxe ikusten dugu, Josu Igoa etxarria aranatzeko pilotaria, zerdia kendu horpegia zikatu eta lehiari ekiteko gertu. Ez da zuzeutu honek 15 minutu de partidu azten akostumbrutedaz beti, euro naizera, berotu, 15 minutu, berro, hogei izen, jentiek, telebista eta apur bat zera da unlekuen minutu marrun ibili bida. Da kaikru zobota azkero da atropela bitu. Hortxe, lehen sakea Josu Igoak egin du, eskerrez Eskuzak. Barruan, orain eskuina sartuko da Laudiokoa, gora. Lehenengo eskerkada ez da santu izan eta bigarrena eskuinkada gora. Bat eta huts. Pelota erreza galdu. Pelota erreza galdu du Arkaitz Eskuzak. Eta beste sake bat egiteko gertu, Josu Igoa ikusi eta bi pikoten ezaugarriak zeratako partida espero duzu, Enrique? Ni pentot atzien kasi partidu desiduko dala. Ze aurrien bizedi pelotarizek apur bat betean dut asko jokatikuek ondo da bizinak. Bai atzien zelan ikin daben atzetik itorko dala partidu. Hor da, Ugartemendia pilota atzeratu, 6:30 Eskusa, pilota kadagona eskerparetean sartu zaio Ugartemendiari, baina ondo utzi dio. Bostetik, zabaletik, Arkaitz Eskusa estu behar den moduan osatu, 6:30 orain Ugartemendia pilotaren bila Murua, ez da horroker sartu gain uste dut irrizte egin duela. Irriztin jo, Eta, bai. Ez frontoi guztize dugulako. Berak hankak txarto jarri ditu uste dut eta... Bera txarto jarri dugulako. Eta... apur bat irrizte egin duela. Hori ere gertatzen da. Bi eta huts. Horriak aurretik. Igoa eta Ugartemendia. Hor da, Josu Igoa. Bai hartu. Eta sake egiteko gertu bebetik orain. Botera jarriko da Murua nahiko egin du, pasatzen utzi du, pilotakada nahi duen egiteko aukera Ugartemendia, pilotakada atzan jarri du, 8:30. Jaso Eskusa, pilotaren bila eskergantxo ez du gurutzatu Igoak, pilota atzeratu egin du Muruak, orain 6-tik Ugartemendia, 5-tik eskerrez, pilotakada ona Eskusak,
Zortzitik Ugartemendiak ondo utzi dio pilotaren bila, Murua txokoan utzi du, baina entregatu egin du txokoan enbostu eraberean igoak, ezkerrez Muruak atzeratu, 6an Ugartemendia pilota gora, altuera ematen ahal egin du da, indar violentzia hondirik eman gabe, eta ies egin dio goiko txapan. Kargau iako apur bat. Sartu egin zaio. Bai, sartu egin zaio, behan pelotia. Eta azkenean gora egin dio kentzera joan da, eta ies egin dio, goiko txapela hortxe ikusi duzu errepikapena, bat eta bi, lehen tantoa urdinentzat, eta ipanik pilota aldatu dute, uste dut berdinarekin jarretzen dutela. Ez da ikin askuntu dute, bai, hainbaten bai. Bueno, hor da, sake egiteko gertu, Ander Murua arrasatearra, gaur Santamazak arrasaten, egun handia, baina Ander Murua zaindu egin behar, txistora gutxi jan behar gaurkoan, partiak garrantzitsua zuelako gauean. Hor da, eskuza, zazpian, Ugartemendiarentzat aukera, hau ere apur bat sartu egin zaio, eskuizotamanos Murua, aire sartuko da igoa, eskuzarentzat aukera ona, lauti, pilotaka ona, bikaina, nola atera zaion pilota eskutik, erreboteko zulotik, eskerrez ondo Ugartemendia, Murua botera, esker paretan sartu egin zaion, nahiko egin du eramatarekin, esker gantxoa ireki igoa, gero eskuizotamanos atzeratu egin du Muruak, eskuzarentzat aukerakoa, lautardian, eskuinkada ona, tantu honetan eskuza, eskerra erakusten Ugartemendiari, esker gantxoa ez du gurutatu Muruak, eskerre sartu da, defentsan igoa, eskuza, bildu eta mosten ahalegindu da, sartu egin zaio igoari, eraman egin duela ere, txokoan luze jokatu du Muruak, ondo defentsan igoa, eskuza, lautik, beste pilotak da hon bat, bederatzitik, ondo Ugartemendia. Eskuza, zeitik orain, aurkariari bizkarra erakutsi guran, aire sartuko da Murua, Ugartemendiarentzat aukera ona, ematera joan da, dominatzera pasaura zuen, baina goiko koltsoira, bina. Guri zen dau, sartzi kontrarezu errebotera. Ondo gozatu du, Bai, ondo jundet, onda, bai, goitxora. Ematera joan da, tanto guztia defentsan egon ostean da, nahi zuen dominatzera pasatu, baina Eukeri harrapu da nien guri zen dau. aukera ona zuen, Ondo jun behin, ja pelotara. Bai. Pilotaren bila joan da. Bai. Eman dio garanta, baina goiko koltsoira, bina marka joan. Bueno, Ander Murua, sake egiteko gertu. Errestoan, igoa eta Ugartemendia. Hor da Murua. Eskuinez, esker paretaren bila, ondo atera zeio. Ugartemendiari eskuinez bildu, eskerrez irutardian, Murua pilota atzeratu. Zazpian zain Ugartemendia, eskuinez hartu da, hor esker paretera pegatuta, baina eskuinez, pilotaka da pikaina eskuzak. Pilotaka da harra jotzen ari da eskuza, Bai, ondo monten nahi. Esker gantxoa harra, Murua lehenengo eskuzak dominatu egin du, pilotaka da bikaina, bizi ateratzen zaio pilota eskutik lehen tanto hauetan eskuzari eta gero bederatzigarren kuadrotik eraman bai Ugartemendia, baina entregatu egin du, Ander Murua pilotaren bila joan da. Pelota gatsa egon dugu Ugartemendia, errobotia antxeko justo libro dut, ez da errezan digo lankentzia. Eta gero nola errematatu duen, kantxaren erdian aukerakoa zuen, baina ondo gurutzatu du, 3 eta 2. Urdinak 3 eta utxeko takada egin dute eta aurreratu egin dira markaio. Hor da sakean bolea zerrestuan igoa, botera jarriko da Ander Murua. Zazpian Ugartemendiari sartu egin zaio, pilota esker gantxoa indarrean Murua, orain eskerrez ez, azkenean eskuinez sartuko da eskuza, eskerrez jotzeko eran jarri da, baina gero aldatu egin du. Zabaletik Murua pilota atzeratu, sortzitik Ugartemendia, pilotaren bila Murua, baina pasatzen utzi du, eskuzarentzat aukera ona bostetik, pilota atzeratu momentuz gehiago dominatzen Urdinak. Herrike, ipareta efektuarekin edarra Murua. Dominatu egin du oraingoan ere eskuzak, eta gero bigarren kuadroan pilota kantxaren erdian hartu du Muruak, bipareta efektuarekin, bizi atera zaio pilota eskutik, 4 eta 2. Bai, bitxeko beto gana, atzien be eskuza hobeto, daurrein be Murua hobeto. Horre, zazpita erditik pilota eskerrez eraman egin du Ugartemendiak, baina entregatu eta ez du aukera pasatzen utzi Murua, asmatzen ari da, aurreko kuadroetan izaten ari den aukeretan. 4 eta utxeko partziala, Gerriko Urdinez ari den bikotearen zat, 2 eta utxe galtzen joatetik, 4 eta 2 irabazten egotera pasada. Eskuinez, eskuzak atzeratu, 8 erditik, Ugartemendia pilotaren bila,
Murua ez du bihurritu oraingoan, ez du gurutzatu bere ezker gantxoa, zeiterritik eskuza, altuera eman eta pilota atzean jarri du, zazpian Ugarte Mendia. Zazpian eskuza ezkerrez orain, haure pilotak da ona, Ugarte Mendia. Zeiterritik, ematera joan da, ez du gozatu ezker gantxoa. Muruak, erasora pasatzeko ondo igoa, pilota atzean jarri du. Eta gora, ematera joan da zazpiarren kuadroan eskuza, baina honi ere ies egin dio pilotak 3-4. Hortik eruten jakin inbida, beti emoti, beti pentsaute, peloti torri intxako ganera, horretik emonda etorro da, eta atropilla jo. Hori ere ikasi egin behar dela. Hori ikasi inbida. Beti eman ez, batzutan jarri egin behar dela. 3-4. Bueno. Hortzik ikusten dugu, ezker paretean, orantzik ikusiko dugu irudietan, 50. Urte hurrena, Zalduak Kirol elkartearena, Herrike, eta ez bakarrik pilotan, beste kirol batzuetan ere, hortxe, buru belarri lanean, urte askoan. Futbolan, Zaldua, futbola fundoan urtia, temporada dio. Bueno, hortxe da, txokoan utzi du orain igoak, ezkerrez pilota atzeratu, Ugarte Mendiarentzat lana, Geraman egin du pilotaren bila, bere burua lurra botata buruak errematean nahiko egin du igoak, nahi zuen egiteko aukera eskuzak, ez du gozatu, baina bizi atera zaio pilota eskutik. Orain buruak atzeratu, boleaz igoa, eskuin sotamanoa efektuarekin bipareta eginez buruak igerri egin dio igoak eta iritsi egin da, gero boleaz ondo hor eskuza, orain sortzitik Arabarra, pilotaren bila igoa, ez du gozatu, botera jarriko da Murua, pilota atzeratu, hau bizitasuna daukana tanto honek. Eskuzarentzat aukera, lautik, ez da behar den moduan jarri, pilotala ere, 7 erdian. Ezkerrez Ugarte Mendiak, ezin eraman, 5 eta 3, bizi darabilte pilota. Bizit, tanto mobitu, asko mobitu batera eta bestera, eta atzenengo peloti bastartuak honien Ugarte Mendiai, ezin dugu. Ezin eraman, 5 eta 3. Bueno, pilota, futbola, eta Saskibaloia da Mendizia. Bueno, lau kirol ustartzen dituen kirol elkartea. Eta katedrak zer dio? Urdin eguneko 74 dago eta eguneko 36 gorri. Bueno, katedra, Olazar pilotalekura etorri den pilotazaleak, Ander Murua eta Arkaitz eskuza ikusten ditu finalean. Ezkerrez Murua pilotatzeratuz 5 eta 3 aurreratu dira. Momentuz Murua eta eskuza, hemen ez dago ezer erabakita eta lehia gogorra eta parekatu espero dugu. Ezkerrez igoa, pilotaren bila Murua ez, baina pasatzen utzi du. Zeitik, eskuzak ez du gozatu horrengoan, botera jarriko da. Igoa, zazpitik bildu eskuza, pilotaren bila igoa ez du gurutzatu, ezkerrez pilota atzeratu orain Muruak, zazpian Ugarte Mendia, orain pilotaren bila Murua, txokoan entregatu egin du, bere burua lurrera bota du, pilota atzeratu igoak, nahiko egin du eskuzak, igoak bildu, eskuin sotamanoa Muruak, igoak eraman eskerrez, Muruak atzeratu, zazpian Ugarte Mendia eskerrez, eskuza Zeitik, pilota zazpita erdira, ondo Ugarte Mendia, eskerrez pilota atzeratu Muruak, Ugarte Mendiarentzat aukera, 5 erditik ez du behar den moduan gozatu, eskuin sotamanoa, iez egindakoa Muruak, igoak pilota atzean jarri du, 7 erdian lanak eskuzarentzat, eraman, orain zer egiten duen erasoan igoak, botera jarri da eta pilota atzeratu, 9 eskuza, ondo pilotaren bila igoa, baina pasatzen utzi du, Ugarte Mendiarentzat aukera ona, pilota gara bikaina, nola sartu den gerria eta nola gozatu duen, eutzi eskuzak, bikain, bata zein bestea. Eskuinez igoak moztu, esker sotamanoz pilota atzeratu Muruak, Zeitik Ugarte Mendia. Zazpian eskuza, tantu gorra ari gara ikusten, Hor da, Ugarte Mendia. Sortzian. Sortzitik eskuzak, eskerrez, ondo igoak pilota zabaldu. Ondo zabaletik bildu. Muruak eta gero ematera joan da 5. kuadroan Ugarte Mendia, baina esker paretean gora, iez egin dio bere aleginak, 6 eta 3 urdinen alde. Gehor eskuza, ez dutza trabaikein behi apur bat urratu dako eta apur bat bentajaik ez dutza lehen benetot. Nahar ez da ondo kolokau, de gora. Iez egin dio gora, bai, ez da ondo jarri,
akaso traba ez, baina pizkat deskolokatu egin du, ez? Apur bat deskolokatu ero zertu ginen. Bai, Bentak egiztotza. Despistatu egin du, Igo. Ez dugu, eskuzak hor kulpeik, Zagape bere leku hundata, baina besti apur bat despista egin du. Bueno, 6-3. Murua eta eskuz aurretik. Ander Murua, arrasaterra, sakean. 6-tik eraman Igoak errestuan, eskerrez Murua, pilotaka ona orain, Ugarte Mendiarena. Ia erreboteko zulora, jaso egin du eskuzak eskerrez, Ugarte Mendia pilota, zabalera, ematera joan da, iez egin dio 7-3, apur bat galtzaile, Ugarte Mendia lehentatu hauetan. Galtzaile, hori apunta egiten da, pelotazuk eta jogarren da, joku nantzera ibili erren be, batak aldu iten badu asko eta bestiek espadau galtzen, partiduk asko iten du bat. Bai. Gero goizepa ez du, momentuz behintzet, Hori da. eskuza asko segurua dabil. Jo be, bera peste ero gehiago egiten da, hori asko da. Ikusi egin beharko da, nola egiten duten aurrera partidun zehar, baina... Aurrera partidun zehar duen zen inezelan egiten duten, baina inbintzet holan doia zen. Murua sakean. Errestoan Igoa ondo Muruak zabaletik bildu, moztu egin du, nahiko egin du Igoa, pipareta efektuarekin Muruak bizibili du oraingoan pilota Muruak eta azkenerako lehen kuadroan nahi duen egiteko aukera izan du pipareta efektuarekin 8-3. Momentu zeurdinak dominatzaile. Murua, igezko txapeldu nire bada, aurten bego hotzutako da, zain finala ja izteko esteko. Horre botela azterrean nahiko egin du Igoak eramatearekin, oso pilota zaila zen. Baina gero hor lehen kuadroan hartu du Muruak eta ondo bukatu du, asmatzen ari da. Inspiratuta etorri da gaurkoan arrasatearra. Bai, gogu azitor da. Bueno, 8-3. Lau pilotariak atxeen hartzen, ultraoska bat hartu. Aurten sekuleko, aurtengo txapelketan kinila egiten, nindi iru. Bai, altuen alegia. Bai, altuen, onde gero eta marrakut ondi, bai, ondi iru guztan. Bueno, hortxe, izan duen buraduk, eroz eta jente gehiago hurbiltzen ari dela pilota lekura. Bai, gero eta ambiente gehiago daula. Hori da, eta... Pastan da, txarrena da, amaitu egiten da, eta jente esaten da, oina zein, bihu egunetan, beste zuzela. Hori da, urrengo iraiera arte, eutzi. Urrengo irailean berriz ere, frontoira. Ongo dira inguruen. Txapelketak eta. Generalin erregenetan eruko berri antolatzen da, eta gero bergaran bebaite, maila bizin bebaite. Beti horten da soziazia, ikusi ze bai. Hor da, eskuza, eskuinez. Ugarte Mendia, pilotaka da ona. 8-tarditik, arkaitz eskuzak eraman, botera jarriko da Igoak. Ugarte modu osatu esker gantxoa Muruak, pikain zabaletik Igoa, botera jarriko da orain Murua. Gautik, mosten ahalegindu da, iritsi ingo da Ugarte Mendia eta pilota atzeratu. 8an eskuza hortxe da eskuinez. Sekulako besoak ditu, luze-luzeak ditu eskuzak besoak. Hor da eskerrez, 5-erdian, bikain orain eskerretik eskerrera 8-erdira. Ugarte Mendiak nahiko egindu, ez du orain gurutatu. Ander Muruak pilota atzeratu egindu Igoak, gaizto jarri dio gainera eskuzari. Bai, eraman egitu da nahiko egindu. Eskerrez pilota atzeratu Ugarte Mendiak, orain defentsa lanean eskuza, eusten. 5etik Ugarte Mendia, eskerrez ematen. 7-erdian eskuza. 7etik Ugarte Mendia. Hor da eskuza, pilotaren bila doa. Igoa, nola sartu den Igoaren kuadroan. Zabalera errematatzeko keinu egin baina gorputzarekin gauza batean adierazi du eta gero beste gauza bat egin du, txokoan utzi du, hilda engainatu egin du Murua, eskuza ezin iritsi, meritu handiko tanto hortxe errematea txokoan goxo, zein ederto Josu Igoa tanto honetan 4-8. Bape egin bai gonda hon inota zikeren batera ondu ino. Aurtengo pasadan udan da temporaldi onain gedu Igoa. Antigu onda, hemen sumaizen da oso ondo bildu da. Ez txapela bizitan izan honetara. Bueno, bortxe da, sakea egiteko gertu. Josu Igoa. Kuinez. Eskuza ezkerrez hartuko da. Pilotaren bila Igoa, horrengoan ez du gurutzatu behar den moduan. Erraziritzi da Murua, boleaz orain Igoa. Lauan zain gantxako brituz
Eskusa pilota atzean jarri du eskerrez. Eskerra oso ondo, Bai, oso ondo. Ies egin dio Ugartemendiari, baina barruan buena da. Pilota atzeratu Muruak. Ondo defentsa lanean horre Ugartemendia eskusak ez du behar demoan gozatu zazpita erditik. Sartu egin zaio apur bat gorputzean Ugartemendiari. Posterdian eskusa. Zazpian Ugartemendia pilotaren bila doa orain Murua, esker gantzua indarrean, behartu egin du zabalean Igoa, honek ondo bildu du, botera jarriko da Murua, atzean zazpian jarri du, altura eman ez bere pilotakadari, eta orain pilotaren bila doa, eskerrez indarrean, jaso Muruak, zer egiten duen Muruak pilota atzeratu, zeiterdian, Ugartemendiak eutzi, urdinak dominatzen, tanto honetan, Arrike. Bai. Ia, tantu gehienetan dominatzen dute. Momentuz gehiago jotzen ari dira, biziago ari dira pilota erabiltzen. Ugartemendiak aukera ona, pilotakada ona. Ugartemendia bizi mototza. Bai. Iten dana oin arti imitzek alduin jo izan, eta horrezen aldi dute. Hor da beste pilotakada on bat, aire sartu da Murua orain Igoaren entzat aukera eskergantxoa kantxaren erdi-erdian. Pilota atzeratu egin du Murua eta orain lanak Ugartemendiak izango ditu, eskerrez jaso, Murua pilotaren bila doa. Hortxe kantxaren erdian utzi du, eskusak pilota atzeratzeko aukera ona, 8 erditik Ugartemendiak eraman. Eskusaren eta beste aukera on bat, 4 erditik pilota atzean jarri du, 8 erdian Ugartemendia eskuinez. Murua ezin sartu, 6tik eskusa. Eskerpaetan sartu egingo zaiz, azkenean eskuinez sartzeko aukera izan du Ugartemendia, txokoan utzi du Muruak, gitzi egingo da Igoa, pilota atzeratu egin du, baina barruan izango ote da, bai barruan da. Horre botiboleaz nahiko egin du eskusak. Igoak eskerrez ez du behar den moduan gurutzatu, orain bolea txokoan indarrean. Muruak jaso, Igoak eskerzotan pilota atzeratu, aire sartuko da eskusa orain gorriak ari dira dominatzen, Ugartemendiak nahi duen egiteko aukera pilota atzeratu, airez eskusa. Oso ondo, defensia. Orain pilota atzeratu egin duelako Igoak, berriz ere airez, eman dio galanta orain aurrekoa baino gobeto gozatu du. Baina gora egin dio Arabarrari bere boleakadak 5 eta 8, Enrique. Tantu gogorro ingudun, Bai, eta gauza asko erakusten, horre garrotea dago. Indarra dago, eta horrengoan ere, aire sartu da, lehenengoan ez du behar demodan gozatu, eta bigarrenean, 5etik ematera joan da, eta gora egin dio iez. Arkeitz eskusari, Claudio Starra. Nerviosotxo ikusten di pelota, peloti bat atropello ditu, klaro. Pelotietan ikusten zak, emunda juten dana, baina gero bestik emototzan nien Orduan lanak. Erun inbidat egirteak hon nino peloti zegoa purtsu ez da junitiak eta pelota larri da, bela. 5 eta 8, sakean Josu Igoa, eskerrez eskusa bikain. 6tik Ugartemendia pilotakada darra, bederatzean eskusa, oraingoan ere ondo eskerrez, pilotaren bila Igoa, bere boleakada, kantxaren erdian, eraman egin du Muruak, eskerrez Igoak orain botera indarrean, atzeratu egin du etxarri aranatzeko pilotariak, 7tik eskusak, 5ean Ugartemendia, pilotakada ona, orain Ugartemendiari da eskusari bizkarra erakusten, eskerrez ondo eskusa. Ugartemendia 5etik pilotakada bikaina. Eskuina bizizia, Ugartemendia. Bai. Eraman egin du eskusak, eraman bakarrik, 6an jarri du. Ugartemendia, aire sartuko da Murua. Igoa pilotaren bila, txokoan luze jokatzen ale egin du da, behartu egin du Murua. Hala ere jaso egin du, Igoa orain, txokoan berriz ere, igerri egin dio Murua pilota atzeratu, baina ez du behar den moduan gozatu 5 erditik Ugartemendia. Ugartemendia ere hasi da gozatzen, hasi da pilota. Hasi da gozatzen. Frontizan sartzen eta erne orain, eskerre gantxoa bikaina Igoa, gero pasatzen utzi du, ez du gozatu horrengoan Ugartemendia, jaso egin du Muruak, gorriak tantoa dominatzen 4tik, Ugartemendiaren pilotakada bikaina, 8 erdian, eskusak jaso, Igoa pilotaren bila doa, txokoan utzi du, igarri egin dio Muruak, pilota atzeratu eta orain lanak Ugartemendiaren txat, ezin eraman, 4 erdian, eskerrez hartu da airez eta txapara zuzenean, gorriek dominatuta izan dute tantu guztia, eta azkenean urdin. Ezin amaitu. Ezin amaitu. Defensan urdineko botoa bezgitxia galtzen da eskuza oso ondo defensa. Oso ondo, eta eskerrez eta ematen da kentzen ere bai, Kentzen be oso ondo. Bai. Oin, pelota zagonak joten bizitzua igual Ugartemendia, Hartu dabil, Ona jotetunak ikusgarrez jotetu. Bai, Gero galdu gehiago eta eskerraz gitzitzua eta
Eta azken tantoan bikain jokatu dute gorri, ez zai askoz gehiago eskatu, baina... Ez. Azken tantu modu nahi dabe partidu apur bat aldatu behilik. Bai. Tantu gona jokatu dute, baina, beti ezin daiteke, eta kasu honetan, ez dute ereindakoa jasotzerik izan. Eta atxeden hartu dute urdinek, ze pasada ederra hartu dute azken tantuan, Rekadizte ibili dira, eta nekea pilatu dute, eta, atxeden apur bat hartu dute. Eskuzak eta behintzat oin guen ez gitzitzen ikusten dana. Ama botileru gure moten da, ama atzakaldi jarritea. Gitzitzen ikusten da, ama konseju gemoten. Baina hori ere ja aldatu darrik, hori badator ja. Bai, semi izutzeko motibu dut ditu. Hori da, amada. Bai. 9-5 irabazten urdinak, baina oraindik hemen ez dago ezer erabakita, Ez, hemen ez dago hemen ezer erabakita. Herriko gorria daramaten pilotariak goi mailakoak dira, biak ala biak, eta hauei errespetoa zor zaie. Saskira jo dute urdinek, gustoko pilotaren bila. Apur bat ikusten da, naguruko da, eta oinu izoiak pilotea ez hor da. Bai. Eskusaren joa baliatzeko, baina Ugarte Mendia berak ere ematen dizkio galantak. Eta ikus egin behar. Joti ondo dago, gero besti joten da nien ekarti, Erreboteko zulan jartzen zaituenean, lanak orduan. Bai, orduan lanak. Bueno, Ander Murua, sake egiteko gertu, errestoan hortxe, pilotarekin jolasean Gorka Ugarte Mendia, Altizako pilotaria, estea baina doatxua, txura benetan polita duen atzelaria, Ander Murua, eskuinez, luze, barruan. Eiko egin du Ugarte Mendia, pilotaren bila, txokoan utzi du, hilda, lehenengo pilota luze jarri du, Ugarte Mendiak eraman bai, baina kendu ezin, pilotaren bila joan da Murua eta eskerrez, txak, goxo, hilda utzi du txokoan, abiatu daigoa, baina ezin eraman, tantu bikaina 10-5 erreke. Ezaki, zazpiku marran eta boti eize. Oso urruti jarri du. Gero restetako, erreboteko zuloti reste behar, handik haidi kentzi eta ez da erreza. 10-5. Sakera Ander Murua. Berriz ere, sake luzearen bila. Ugarte Mendia jaso. Eskusaren aukera lauan, bote okerra eman dio. Ere pilota zazpiterdian. Ugarte Mendia, purba sartu egin zaio. Botera Murua, pilota atzeratuz. Zazpitik Ugarte Mendia. Eskusaren aukera hona zeitik. Osatu sortzian, esker paretetik jaso Ugarte Mendiak, esker gantxoa indarrean Muruak, jaso egindu igoak, Murua orain botera zabaletik, moztu egindu indarrean, jaso egindu igoak, gero bipareta, edarra, erasoan bikain oso oldarkor, oso agresibo Murua eta... Bueno, zelako pelote, jakaide sartutza zen eskerra zein da hori. Eskerrez. Gitzitzen ikusten da, eskerra oso. Ormabikoa airez, Jose velozidadetan jundan pelotia. Bizi atera. Abiatu da igoa, baina ezin izan du jaso. Eharra izan da tantoa, Zola normal joten dien pelotik eskerraz efektu hartzen dugana, eskerko orman da. Gero boti jendaganien juten da, bueno. Bai. 11-5, urdinak ondo ari dira jokatzen. Ez da baitzakiari. Bai. Enuko egun ezalek egobatzen da. Hor da. Ander Muruaren sakea. Iguaren errestoa ere. Airez biparetaren bila. Eskurdiaren pare ikusi dugu momentu batez. Pilotaka da benetan arriskutsua, baina txapala. Eskurdiak sarri egiten du hori. Alegia, erasora pasatu errestoan. Horretarako segulako indarra behar da, Alkarren onduko dita. Hori da. Ibilu dita. Bai, eta ezusten harrapatu du, Bai, ezusten harrapatu du. Txapiko da, belako. Bestela, tanto izango zen. Muruaren sakea berriz ere luze, ondo Ugarte Mendia bikaina arrestoan. Eskusa, eskuinkada, eharra. Bederatzetik, eraman Ugarte Mendia pilotaren bila Murua txokoan luze jokatzen alegin du da igoak eskerrez erantzun boleaz orain
Murua eskuzarentzat aukera eskerrez, pilotari altuera eman, arrotu eta bederatzean Ugarte Mendiak nahikoa egin du pilotaren bila eskerrez, bikain Murua, 13 eta 5, bikain ari dira jokatzen Urdinak, bikain. Bai, oso ondo. Murua belen 0 da apur bat gozatu ezin peloti eta zerin, oina apur bat pelotak normaldu dien da Europa apur bat normaldu, asko goto jogatzen da. Eskerrez, bederatzen jarri du eskuzak eta gero nola joan den pilotaren bila, Murua ere kosatzen ari da, gaur asmatzen ari da, inspiratu etorri da eta etorriarekin eta aukerak baliatzen ari da. 13 eta 8. Orain arteko alderik handiena. 13 eta 5. Eta 5, barkatu, 13 eta 5, 8 tantuko errenta. Hori da. Murua berze, sake luzea, luzegia kasu honetan, baina hori egiten ale dintzen da, luze jarri eta gero... Erreboteko zulu baino etaten. Binak onda, markaioa bi eta aurreratu dira Igoa eta Ugarte Mendia, gero bina berdin dute Urdinek eta hortik aurrera nagusi markaioa. 4 eta 2, 8 eta 4, eta orain 13 eta 5. Hori, erutek izen da, ez da berun. Esturuan, horremestez... Hortxe egertak bastante aldi eskuzait Ugarte Mendia. Eskuzak erunik ditu gehiago, Ugarte Mendiak galdu gehiago. Bueno, 14 eta 5. Bai, alden hartu da partiduna. Bai. Hauek baute gaitasuna, egoerari buelta emateko, DV torneoan erakutsi dute, ez dutela sekula amore ematen, baina zail jarri zaie partida, Bai, zail jarri zaie. Bueno, zail jarri zaie, oingo moru jogatzen zail izan da. Hori da. Hobetu egin beharko dute eurek eta Urdinek apurua behera egin. Biak gertatu beharko dira. 14 eta 5. Baina Urdinak goi-mailako partida jokatzen ari dira. Eskuza ematen bi eskuekin eta Murua asmatzen errematen. Galduko alegola joka dute, lozeka iratzeko dugu. Bai. Etxeko lanak egin da. Baina horrez konforme ez, irabazti ez, eskuzape erregen egunin deuten biderrak gaur galtzik minen dizen eskutxo. Hori da, aficionatu mailan, hauza polonarekin amaitu gurako du, ezta? Hombre. Hor da, sakerako Ander Murua, hortzitik Ugarte Mendia, eskuza, eskuinez, atzeratu zeiterdian Ugarte Mendia, ies egin dio Ugarte Mendiari, azken biak opariak izan dira lehenengo sakerrestoan, eta ondoren eskuinez eman beharrekoa zen, aparteko sekretarioik ez daukan pelota zen eta ez du gozatu. Eskapa ditza. Ies egin dio. 15 eta 5. Bai, alden ditze. Bai, amartantuko errenta dute. Ez partidu apurtuta honino hartu lehi buelta, bai... Bai, asko aldatu beharko da. Asko aldatu beharko. Bueno, hortxe da. Sakerako Ander Murua. Arrasateko pilotari gaztea. Luze jokatzeko asmotan Igoa bolea sartu da, Murua esker gantxoa lurretik, Igoak bildu zabaletik, hor da orain eskuza, eskerrez. 6 Ugarte Mendia emateko aukera. Lauan Murua indarrean boleaz Igoa, neurketaren norabide aldatu guran, gehiago partartu gura du, eta bazterrak nahazteko alegin horretan. Sortzitik eskerrez eskuza, orain Igoaren aukera, esker gantxoa gurutzatu gabe, txokoan dejada egin dio Muruak, orain arrasatarrak dauka aukera, biparet efektuarekin, bikain berriz ere aukerakoa izan du, bata dena asmatzen ari da Murua eta Igoari etzaio zer ateratzen, 16 eta 5. Gero aukera pegetxa dago Murua. Asko ere gehiago, jokatzen ondo da. Oso ondo ari da. Oso ondo. Bai, aukerak izatea gauza da, eta aukerak aprotxatzea beste bat. Beste bat, bitxe batera inezko hobeto. Hori da. 16 eta 5. Bikain jokatzen Urdina, bikain. Partida hundiari dira jokatzen. Aurrean zinatzean. Bueno, sakea egiteko gertu. Murua luze jokatu dute. Hemen erain izango du eraberean, hauek partida asko jokatzen dute eta nekea eta abar ere, ez? Bai, hori kantzat ez dauz. Tanto luzi bino, tanto bastante bizkorra egiten.
Cada tanto luzia, lehen guztetan zan gehiago, egin ez da guztetan. Ikusten da duzen artea, JJ, batzui bai honino, hor ganien, oten dira, opinio desberdinek. Batzuk partiduna, nahiz de tanto honik ikusi ez, luzitzen ezkero partiduna esaten da. Konforme. Da beste batzuk tanto batzuk ona ikusi ezkero, konforme. Bueno, orain ere, 9:30 ezin Ugartemendiak, ez da gaurkoan, Alkizako atzelari bikainaren egunik onena. Kostatzen nahi zaio. Bestak ematen ari delako, Claro, Hori da, bestak bikain ari delako jokatzen. Ez da, bera gaizki jokatzen ari delako. Eskuza handi bat ikusten ari gara gaur. Handi bat. Eskuza handi bat eta murua. Bai. Murua, bueno. Eta da, zezintxo bat engo du. Bueno, hortxe, sakerako. Ander Murua. Bolea sartuko da Igoa, Bipareta berriz ere. Orain bai adizegoen Murua. Pilota atzeratu egin du, zazpitik Ugartemendiak eskuinez. Ezkergantxoa Muruak, behartu egin du Igoa, nahiko egin du. Eskuin zotan pilota atzeratu, Ugartemendia behartzeko. Bikain Ugartemendia. Zer egiten duen txokoan utzi du, baina ezker paretetik atera egin zaio. Bestela tanto izango zen, baina aukera zuen Igoak, baina lehen esan duguna, Izea kontra dagoenean. Dena kontra. Eta orain ere. Igoak ondo harrako de peloti, bera jugadi jenguna eta bera pelota. Beste dozin jogeretan hori tanto izango zen gorri. Baina, ze aukera oso ona izan du horre. Ondo egin du Muruak, baina ezker paretetik atera egin zaio pelota eta horrek aukera eman dio Igoari. Baina hala ere ez. 18 eta 5. Orain arteko tanturik, tantu alderik handiena, 13 tantokoa. Bina, 8 eta 3 urdinak aurretik, 13 eta 5, eta orain 18 eta 5. 10 eta utxeko partziala, 10 eta utxeko partziala lortu dute urdinak. Ikuste izan da, atzelari jobeto, horrelari jobeto, beste galdi kantzako ez topa egin da izan beste galdi kenduko zen. 5 eta 8 joan da partida, eta orain 18 eta 5. Ezkerrez Bipareta orain, Igoarena, ezkerrez botera. Bipareta Ormabikoa efektuarekin bizi atera zaio eskutik gainera, Edarra izan da, 6 eta 18. Murua perrega lutxo bat itza, eta gero beste ikondo aprobetxo. Bai. Bueno, bai, konfiantza hartzen duten gorriek. Eta tantu sorta bat eskaintzen diguten, zikiera. Zaskira. Zer nahiko dute orain honek, Enrique? Horretako dabe zegoen peloti ibili bako mat. Emoten da henin juten da, jundaiten. Gero bestik emototzen dienean, ama. Zerbait aldatu gurako dute, zerbait aldatu orain. Hortxe, Gorka Ugartemendia, pelota probatzen. Igoarekin berba egin. Hortxe. Bizizena. Aukeratu dute gustoko pilota. Gero guztoko udalako. Hori da. Esperantza horrekin, ez da? Eurek eta zaki egonan lehenengo berak emototza. Gero bestik emototzan nien da, hain da inbida. Hori da. Ono. Hor da ba. Zaki egiteko gertu. Josu Igoa. 6 eta 18. Ez genuen horren beste galdea espero. Ez, urrik emunez. Txarriaren atzeko aurrelariak, abai hartu. Hortxe, pilotakada, tantoko lehen pilotakada honek ere luze jokatzea nahi izan du, baina luze egi, ez da aukera bat izango du. Josu Igoak. Bueno. Kontzentratuta lau pilotariak. Olazar txapelketa, 35. ekitaldia, finalak erabakitzen. Emakumezkoen finalarekin hasiko da, datorren urtezar egunean, Enrique Arrizabalaga taldai norbaino nor gehiago. Gero, Kaio Lan Lauterdi barruan, Zubizarreta eta Aristegi. Eta bukatzeko, De La Fuente eta Aldabe finalean daude, eta ikusi egin behar zein bikote den bigarren finalista.
partia honetatik aterako da, ies egin dio Eskusari, aspaldiko partez faiatzen duen, utxa egiten duen lehena da, 7-18. Eramateko modukoa zen hori. Baina atropello jo, apuratik, inge pelotik eta atropello gana etorri. Bueno, hortxe da. Ugarte mendiak eskumia zen ditut. Bai. Horre... Garrotea dago, badago zerbait hor. Hor errespetu moten da. Hor da igoa, sake egiteko gertu. Ezkerrez hartuko da errestoan. Horista izen erun ezetiko moroko pelotia. Gozatu Hor falla bina. Eskusak 8 eta 18. Akaso muruaren ere aire sartzeko modukoa zen edo. Bai. Pasatzen utzi du eta ez du gozatu. Eskusak. Eta biero, galditu labagarrik den boton, no, Bai, partida ondiari da jokatzen. Ondia. Aitzakiarik barikoa. Baina oraindik ez da amaitu hau, Eskuinez. Sotanos bere burua lurra botata buruak bikain orain Ugarte mendiaren piloteka da. Ia reboteko zulotik Eskuinez ondo Eskusa pilotaren bila igoa. Ez du behar den moduan gurutzatu, botera jarriko da. Ies egin dio muruari. Eskuinez pilota zazpira igoak orain Ugarte mendiaren aukera. Ondo pilotaka da ona, lauterditik, 8 erdia jarri du Eskerrez Eskusa. Ea igoak zer egiten duen, pasatzen utzi du Ugarte mendiak, beste pilotaka da hon bat, aire sartuko da, 7 erdian Eskusa Eskerrez bikain. Ugarte mendia, beste pilotaka da bikain, orain bai gerria sartuta, zazpitik Eskusa barruan. Moztu egin du igoak, defentsan Urdinak, erasoan Gorriak. Ugarte mendia orain Eskerrez sartu beharko da bostetik, eta ies egin dio. Ematera joan dau ere, baina ez du gozatu. 19 eta 8. Emot zatantu, honetan Ugarte mendiak. Eharrak, eskuinarekin gozatu ikaragarri, baina gero Eskerrarekin. Eskerrarekin galdu. Hortxe daude, gerko partiduko kaku asko hortxe daude. Bueno, ostontzi domina ditu, baina Eskuza galdu gitxi, Ugarte mendiak hainba galdu. Hori da. Oin, eskumiaz ondo hartzen da nien, espektakulu da ikusten da. Honek lehen gaia dauka. Ikasten ezten hori dauka. Gero beste ikasi daiteke, baina... Hori berez etorri bida. Berez etorri bida. Bueno, 19 eta 8. Sakera, Ander Murua. Hor da. Arrasatearra. Eskuinez, pilota apur bat atzen geratu zaio. Errestoan, ezin Ugarte mendiak. Ez da gaur gozatzen ari era bat, Pilotak ale bikainak bai, baina oroar partia borobik ez da jokatzen ari, hain ganera, goin apur bat burumakor ikusten da Ugarte mendiak. More manda moduan, ez? Hor ere, ematera joan da Eskuinez, baina ez du gozatu behar den moduan, eta pilotak bera indioiz. Ez alegin egin ez da lako, alegin edanak ditu partiduen, zina. Hori da. Hor da, sakia egiteko gertu, Ander Murua 28 ari da irabazten bikote Urdinak, Gerriko Urdinez ari dena. Bebetik orain, botela azterrean nahikoa igoak, ea zer egiten duen Muruan, txokoan deja de efektuarekin, Eskerrez igoak atzeratu, Eskusak Eskuinez. Bostetik orain, Ugarte mendia, dominatzera pasatzeko aleginean, zazpitik Eskusa. Esker sotamano sartu da igoa, Esker aire zera berean Murua eta Zabaletik gainera etorri zaio igoari, ez du gozatu 21 eta 8. Emonda, Muruan, Esker gaintxu Zabalera. Bueno, finaletik gertu. Bikote Urdina. De la Fuente eta Aldabe finalean zain, 21 eta 8 ari dira irabazten Ander Murua eta Arkaitz Eskusa. Hor da, azken txalo zaparra entzuteko gertu, Ander Murua. Olazar pilota lekura etorri dinen pilota zaleak, txaloga! Arrasateko aurrelariari, partia bikaina jokatzen ari da, baita Eskusa ere. Azken zake egin du, Ugarte mendiak jaso, ipareta efektuarekin, baina Igerri indioiguak, moztu egin du, Eskusak eskatu, bai, ondo eskatutako izan da, baina gero... Erutuko pelotik galdu du. Bai. Esker Gorniz jota sartu jako bere.
9 eta 21. Bai, eskatu ondo, eskatu du, hori beretzat zen pilota, baina gero ez du gerria behar demodan sartu eta ies egin dio pilotak. Bueno, biziri jarraitzen duela bikote urdinak. DV torneoaren irabazleak. Baina mirari txiki bat beharko dute gaurkoan garaipen eskuratzen. Gaurkoa ja bastante zail jarriak. Josu Igoa, sakea egiteko gertu. Nafarra, pilota luze jokatu du. Ondo utzi dio eskuza, pilotaren bila Igoa, esker gantxoa ona da. Bere burua lurra botata kontragatxatik jaso muruak, orain Ugarte mendia, pilotak da bikaina. Zeitik airez, nahiko egin du eskuzak. Ea zer egiten duen Igoak, nahi duen egiteko aukera, bigarren kuadroan pilota atzeratu. Eskuza bolea, zindarrean. Igoak zabalera jokatu gura zuen, Sotamanoz ondo murua, pilota ona Ugarte mendiak, eskerrez eskuzak bildu. Hor da orain, Ugarte mendia, zazpitik, eskuza. Ugarte mendia, 6an. Zeitik pilota atzeratu. Eskerrez eskuza. Hor da Ugarte mendia, pilota gada bikaina. Margarren kuadrotik, eutzi eskuza, pilotaren bila Igoa, eskerantxa, arra! Nola joan den pilotaren bila lehenengo Ugarte mendiaren pilota gada bikaina, Margarren kuadroan jarri du. Eta eskuzak eraman bai, baina Igoa pilotaren bila joan da, eta hortxe lehen kuadroan eskerrez sekulako amorruarekin gozarekin abiatu da hortxe ikusi errepikapena, eta oraingoan bikain Josu Igoa esker gantxo. Eharra, aukera hona zuen, baina gero ondo amaitu du 10 eta 21. Ba, Igoa aukeri hartu da nire ondo amaitu. Igoa partidu guztien jau defensan da zerrin ezin ja. Horreta da bilen nien bezaila izaten da gauzak ondo urte, tira. Oin apur bat partidu guelta hartu da, Gerandutxo akaso? Bai, gerandutxo bai, Badoa Igoa, pasatzen utzi du jama, Ugarte mendiari gaizto jarri zaio, baina ondo moldatu da. Bost orain muruak, eruan jaso Igoak. Zirrizta bikaina, Igoak eraman, eskerrez pilota atzeratu muruak, merito handiko pilotaka da eraman du Igoak, orain sartu egin zaio eskerparetean muruari, eta Ugarte mendiaren aukera, bostetik pilotaka bikaina. 6an aire, zematera joan da eskuza, baina gora, goiko koltsoira. Manomanista ona dela entzun da daukat, eta hortxe aire sartzeko ez dauka problemarik honek, Horrengoan ere eman dio, baina gora. Hori aurrela ez kurritzen juten da nien txokoa, gero ganetik ez dena nien zer hona da, arma hona da, bola oso. Bai. Eta gaur egun ezinbesteko atzelai bat entzat. Askotan erabili beharreko arma da. Gaur egun irabiltzen modoko pelotakin jeleko askotan, errebotera peloti eta errebotera... Derrigorrez, menperatu beharra. Bai, ondo definitzen, da? Bai. Sakea Igoak, aire sartu da murua, Igoak... Gozaka ez baina tanto, nahikoa izan da tanto egiteko horre. Bolea sartzen ahalegin du da, ez duia pilota eskuegin ikutu egin, baina txapagainan hilda geratu da eta nahiko izan da tanto egiteko 12 eta 21. Bueno, azken lautantoak gorri. Ez da dela amore emateko, ez dira urdinak orain urduri jarriko edo? Bueno, alda handia da. 10 tantu bape galdu gari gitie gorrizepe. Bueno, hortxe. Beste sake bat Josu Igoak. Me acuerdo urdine, pero gorrizepe. Apurra pelota gatu di nien, da denpora geza jotoko mototzen nien, me acuerdo gorrizepe. Bueno. Trauskaten bila, Josu Igoa. Den bitartean arkaitz eskuza pilotarekin eta telebista kamarak ere sustotxo hartu du eta ondo kokatu behar hor bere burua lurra bota duenean Ander muruak aurretik eraman du kamara eta kamara babesteko katxarrara erantxaloak juezintzat hor kamarai laguntza eskaintzagatik eta sakerako gertu dagoeneko Josu Igoa hor da eskerrez eskuza errestoan Igoa pilotaren bila doa, pasatzen utzi du Ugarte mendiak, pilota atzean jarri du
Eskuza bederatzitik, eskuinez bikain, jaso bakarrik ez, kendu ere bai, pilota bost erdian utzi du orain, eskuin Sotamanoz. Atzera Muruak, moztu egin du Eskuzak, Ugartemendia bostetik, pilota ondo gozatu doengoan, zazpitik Eskuza. Seian Ugartemendia, behar den moduan gozatu, botera jarriko da pilotara Murua, orain eskuinaz arrasaterra, pilota atzeratu, seitik Ugartemendia. Erasora pasatzeko gertu Murua, eta ezin eraman, azkenean zabaletik eramateko moduko zen pilota! Igoak azkenerako merezita Ander Muruak eta Arkaitze Eskuzak finalerako txartela eskuratu dute, 2 eta 8 aurreratu dira Igoa eta Ugartemendia, baina hortik aurrera 4 eta 2 partziala lortu dute Muruak eta Eskuzak, eta gerora oso nagusi izan dira, 8 eta 3, 13 eta 5, 18 eta 5 ere bai, 10 eta utzeko partziala lortuta, eta azkenerako 22 eta 12 finalera Ander Murua eta Arkaitz Eskuza. Enrique. Bai, partidu oso ona ikusi, eta gogotzu, urdinek oso gogotzu bitzek. Gorritzepe bai, urdinek gehiago. De finalerako, ni pentsot partidu oso, partidu sobre papel oso ona gatu da. De la Fuente eta Aldabe oso ondo dabiz, da honek ikusten dizlago joku dut. Bueno, hementxe daukagu, finalerako txartela eskuratu duen lagunetako bat, Ander Murua, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, gaur arrasaten Santamazak, zuk ezin behar den moduan gozatu, baina Olasar txapelketan finalerako txartela eskuratuta, pentsatzen dut horrek konpensatu egingo duela, ez? Bai, gustora. Firmanko nagoen urtero Santamazan egunetan hemen jokatzea semifinala. Oso gustora injungo gare arrasatera pixkat ospatzen, eta ezin kejau. Bueno, Ander, partida borobia jokatu duzu, hasieratik oso ondo jokatu duzu, Arkaitzek eman egin dio, eta zuere aurrean etorri handiarekin tanto asko egin dituzu. Bai, hasieran igual pixkat inkomodo nauen, ez? Gero ja Arkaitz bebai zuzendu da oso ondo, eta pelotakin asmatu indugu nik ustot, eta horre errematean ondo aukera dut, egia esan pelota askokio bebai, eta keinuekin eta gantxoekin eta mina. Igoa eta Ugartemendia goi-mailako bikotea da. Bueno, DV torneo irabazi berritan etorri dira ona, hoiei 12an ustea gauza handia da. Bai, igual emaitza ez da usaten partidua zelako izan danez, baina egia zen 12 uste hauei oso zaila da, batez ere Igoak gutxi iten dago eta Ugartemendiak asko matotza, baina nik uste dut ondo ulertu garela Arkaitzani eta partida boroien dugula. Arkaitzia gutxi geratzen zaio afizionatu mailan, urtarriaren 6an, debuta egingo duelako, beraz, gozatu egin beharko duzu berarekin ez, azken partida hauetan ez? Bai, egia esan da, Leoko torneoa berakin batera jokatzen dutela, eta errege egunean Eibarren dauka debuta, baina, esangotzat lehengo zentratzeko 21akoan eta gero-gerokoak. Eta 31an, finala, urtezarra egunean, Zaldibarren, De La Fuente eta Aldabaren kontra, pilotari batentzat, afizionatu batentzat, egun handia. Bai, igual urteko handinetarikoa, ez? Fetxa oso polita dago eta 11, atzaldean, lagunak eta etortzeko nik uste asmoa dauka, aurreko urtean hemen egoteko sorteoekin hauen eta bebai etorri zen eta ondo atera zen, hasi aurten berriz berdinak gertatzen den. Iaz Morgatxe barriarekin txapeldune izan zinen, aurten Eskuzarekin errepikatzen ahalein duko zara, ez? Bai. Aurtengoa desberdin izango da, aurreko urtean, nik uste Mata eta bai Julenek ezaiola partida oso borobien eta nahiko errez ibili ginelagu. Aurtengoa gogorraua izango da eta emaitza bai 22 iristen garen. Bueno, zorionak eta ondo ospatu, Hori, eskerrik asko. Bueno, hauetxek, arrasaterraren esanak Enrique, eta dagoeneko ja finalak osatuta daude. Batetik, lauterdian, Kaiolan, Zubizarreta eta Zubizarretarekin batera hariko dena final horretan Aristegi izango da, gero Arrizabalaga eta Aldai emakumezkoetan, eta bukatzeko, jaialdiari mailan emateko eta borobiltzeko, gaur txartela lortu duten Murua eta Eskuza batetik, eta bestetik, joan den astean txartela eskuratu zuten De La Fuente eta Aldabe,
onenek lortu dute finalerako txartela, ez? Bai, hasi emakumeetan partidu lauter erdi barruen deuni partidik onena daule esango nukenik lauter erdi barruen emakumeen mailan. Da, gero lauter erdi barruen Aristegik Zubizarreta 17 urtaz, Aristegik 20 zela uste dut, da mutilei egin jau da, bai Zubizarreta joko gehiago eta horro ikusiko da, injerra habilidadien gehiago. Ni gehiago habilidadien gehiago nau kasi, bai, da hirugarrenien, De La Fuente eta Aldabe oso ondo, semifinalismo oso ondo izin da pareja, oso ondo da bilena, gerkuen kontra. Eskuza, muro eskuza. A ber, zeurtetan da, eskuza, azken partidu izango afezina dutan, ondo partidu hon bat deutetako prestetan da. Bueno, badakizue, hilaren 31an urtezar egunez, irailean hasi zen txapelketa amaituko da, Olasar txapelketa, 35. ekitaldia, goi mailako 3 partidaz gozatzeko aukera izango duzue, txapelketa eder bat biribiltzeko aukera izango da, eta hementxe espero zaituzte gu, arratsaldeko 4:00 aurrera, bestela gainerakoan, etortzerik ez daukazuenek, Euskal Telebistaz ikusteko aukera ere izango duzue, beraz, afizionatu mailako pelota bizi-bizirik dago, aurten ere ikusi dugu, eta ia ondo amaitzen den Olasar txapelketa, eta hementxe hongo gara, kontatzeko gertu. Beste barik, gaurkoa kontatu dugu, ondo amaitu eguna, bihar gehiago, ondo amaitu urteara berean, gozatu oporre sasoian eta gabon egunez, eta hilaren 31an urte amaitzeko badakizue, Zaldibarrera, Olasar txapelketara, pilotaz gozatzera, gabon! Bai, Euskal Telebistak urte barri egunin emongo dau, ebertiko 12 herrizistan, da YouTube zuzenien, urte zarre egunien zuzenien. Beraz, badakizue, Inigo Aiestaranen eskutik, eta Enrique ere hemen egongo da, gozatu goi mailako, afizionatu mailako pilotaz. Gabon!